DJ lanak eta egiten ibiltzezea, ez da? Zelanak? DJ-ak, DJ lanak, DJ. Denetarekin berdau. Vale. Artistok. Eta zerrekin goxatzen dezu gehiago azkenean, a ber. Osea, hori da, diru ateatzeko gustatzen zaizulako, edo esan dezu bezala danetik behar dalako. Neuke guztia da gustaten jatalako, ez da diru. Diruan gatik bestelan, enitzakan bere. Nola, danetik inberde, ematu diru atik behar dala. Bai, baina ez edo zen gauza itzen, bakizu. Hori noski. Ez gustatzen jat, beti pintzain dute kamareria izan nintzen. Ah, vale. Da lagain eban hori eitzen da, zinen txane, musikia ipintzen, gustaten jat asko. Eta nera erlajatu itzen naz. Ez dute zertan pentsatu bihar olanean. DJ lanetan ibiltzen ze musika topa pintxatzen dezu? Ba, abesten doana, soul, funky, rhythm and blues, ska, reggae, danetarik, baina musika baltza, ta ona, beti ona. Ez que DJ esatean, nien, emateu batzutan, ja, emateu bakalaua, olako gauzak egin behar digala, ez da? Emateu DJ bat esaten, DJ-a, eta emateu, ja, diskotekako musika iteala, ez da? Bai, hori da... Baina da, ba, musika epintxia. Normalean erlazionatu itzen da, ba, hori, tekno eta house eta horreaz, baina... Ez dakit hau listo dagoen uste, otez etxez? A ber... Bai, itxura erradaka. Ingozuna da dastatu. Beitu, tori goiara bat, dastatu zazu, eta esan ze muskoa dauna. Gatza pixka falta duen, edo ze mus di joan historia. Gatza pixka bota dutxat bakarri bat. Horregatik, igual berri zateu bastante batzutan. Guau! Gatza, ez da? Oso goxua, hon behar du horrek. Bota jozun bixigarri jakin da gainea, bixi hon behar du. Hemen pepitak atako ditut. Eta Afrika, zuretzako, zein izan dia musikero erreferentiak edo zein izan dia zure ikurrak? Ba, txikitzan musika afrikarra, entzute genduan Maele, Gineako musikariak, Franco, Pepe Kale, hori da afro-jazz. Baina gero ja, ba, ezagutu neban Stevie Wonder, eta netxako bera da, Dana. Dana, pasada bat da. Stevie Wonder, da gero, Whitney Houston, Sade, eta olakuat. Ona. Bai. Eta hori Dana, jarraituko zuen entzuten musika hori, ez da? Pentsatzen dut. Bai. Noiz entzuten dezu musika hori? Da, triste zauden nian, gora etortzezean nian edo noiz? Ba, etxean dagoen nian, komposaten, ero garbitzen, gauzako lan, bai, apaintzen, no? Bai. Tranquile egoteko entzuten dut. Baina Stevie Wonder edozein momentutan entzun aldo zuen. Kanta asko deko, ze...